Bai, egia esan da, ja beinonea iritsita, jo, ja bukaeran asko sufriu deu. Egia esan da, elburua ziren zan finalian sartzea, baina goia behin finalea iritsita, beti da ondo dago podium bat, baina ezin gara kexatu, pozgarren postu bat, olimpiada batzutan, eta behak izatezun bezala top bost bat, ba, ez da gehi eskatzekoik, así que gustoa. Bueno, hasiera batetikan, esperantza handiak, etorri gaitu da, karrera zeke momentutik ikusi dira, ba, alemanak, eslovakuak, eta txekoa ja pixka, digamos, beste martxia batian zitzaudela. Eta, bueno, atzeko karrera ikusita, ba, progresa hau ezela intziela, de menos amaz, ba, joe, esperantza horrek engitxea den, baina ikusi dira, bosteunetik aurrea, imposibilia guala harrapatzea behi, eta, joe, bosgarren postu bat nik uste kristona, ekel, azkenian olimpiada batzutan, hola, kuadriako bat eukitzia, da, holako lan hon bat itia, ba, joe, admiratzeko, da, gu behintzak kriston orgullo oso gatxe, haudek horrekin. Orduan, ba, joe, oso ondo, osea, kristona, esango nik edekela, hoi dek. Perfecto. Bueno, garrantzitsuena atzo egin zuten, bai, bueno, urduritasun gehien ikuste dut atzo izan genula, lehenengo hiru postuetan sartu behar zialako. Gaur etorri gara pixkatxo bat izan, ez, bueno, lehenengo zortzi, hoietan badago, orduan, ba, dana izango da goxua, zangin da jartzia. Ilusio handia zuten beraiek, nuk ere bai, entrenadoriak ere bai, eta, bueno, pixka sofritu indeu, baina, bueno, oin hemendik ikusita esatezu, bueno, ba, bosgarrena, top 5 berak beti izatezun, top bostoien artian egongo naiz. Eta, bueno, bosgarrena izan da, pena izan da, Australiak kendu diola laugarren hori zentezima gutxirekin, eta izan ditut karrera batzuk asko zere urduria hoen izena. Hau ez da izan, iaz adibidez Milanen, klasifikatzeko asko zere nervio gehion izan. Oin, bueno, lazaia hoen naiz, veterania ja.